Aurten laugarren aldia bete dau, edo betetzen ari da ardo saltzan feria hau. Esan gehiago dagoeneko ekimen egonkortu baten bati buruz berrotan ari garela? Ni pentseto, bai, hau dana ikusitxe, zelan doien asuntua, zema jente dauen, pasada bada bai, egonkortuta bai. Azaldu duzu aprobat, zenbat bodega eta zenbat ardo dastatu daiteke zen gaur? Behitxu, upategiak, daz, 80 upategi. Baina, karo, 80 upategi, baina 250 bat ardau desberdin daude bai. Eta zaporea be, bata besteen aldetik eta jatorria be bai, leku askotakoak. Bai, Euskal Herriko ardauak, bai Errioxakoak, bai katalanak, bai Ribera Duerokoak, eta baitxare, frantses batzuk, australiano bat, eta italiar batzuk bai, badaz. Apur bat danetik, bai. Eta ardoaz ganera, beste hainbat ekimen be antolatuko duzu ez, feria honen inguruan, eta bat gaztaren tunela, azaldu guzu zer dan ekimen hori? Bai, beti egiten dugunera ez bakarrik ardabe, baizik eta delikatez gune babe daukagu, kasu honetazuk esan duzun moduen gazta tunel hori, zer dela, bada, espazio bat, dekogula 20 gazta desberdin, mota desberdin, ardia, hauntze eta beizen gazta, daztetako moduan, eta gero, daztauta gero, posible izango zen, bertan erostia bai, ez? Eta beste produktu berezi bat badeko zuen, tomatea, hort erara, zer da hori? Bai, beti ardo saltzan guztietan dugu produktu berezi bat, ero produktu berri bat, eta gauz honetan dugu hori tomate iberiko enort. Da tomate ziku bat, egiten dugule laba berezi baten, ziketu eta gero aliño berezi batekin egiten dugu. Eta orduen lortu duguna horreaz da tomate aperitibo modua lortzia. Eta ardoetara aproa bueltatuz, imaginetan dut gero emona etortzen diren ekoizleen iritzia jasotzeko asmoa ekiko duzula, ez dakit gustora somatzen duzuz? Bai, behitxu, sarreriak obratzen du, orduen ferira sartzen dan jentia, sartzen da goguaz, galdetzeko goguaz, ikasteko, eta orduan mai guztietan upetegiko jentia dago, eta eure dauz prest, eure dakisen gauza guztietan jentik erakusteko, ez? Eta ganera, honek albidetzen dagoena da zuzeneko aurrez aurreko harremana. Bai, gure asmoa da, ez tia dana, baina gehiena die upategi txikiak, orduen lortzen dugu eurek upategiko WhatsAppak bertara etortzea, ez? Orduen hor da hori hurbiltasun hori, ez? Eta zuk zeu hartzen duzu, ardo dastaketa egiteko tarterik edo lanpetu egizaude? Behitxu, daztau barik egiten dudana da edan, apurbet. Gaur ez da egune nik ardoa dazteatzeko. Baina bai edateko, eta jentekin egoteko, eta apur bat neupen idakidana jente erakutzia, bai. Igazko aldian 1300 lagun inguruk bizitatu ben feria, aurten beha aurrekuspena horreak dozuez? Behitxu, iezko jendetza dortzen bada, 1300 pertsona guk oso pozik egin ginetik, bai. Así que hori lortzia izango zen, apostasunez.